Aupa Ander Mujika, eskerrik asko gurekin egotearren. Zelan? Zelan sentitzen zara? Ondo, kuriosidade handizakin. Jakitzeko berrendik jongo dan elkarrizketa. Saia daukat jakiteko nondik hasi, baina hasiko gara aipatzen non gauzen, dala modelo aretoa, zarautzen. Bai, gero kontzertua dakagu iluntzixan anarik, bai. Osa, gero jarraian hasiko zara entzegua egiten. Bai, hori da. Elkarrizketan ondoren soinu probak eta gero kontzertua. Bueno, ez dakien arentzat, ez dudala uste jende asko izango denik, baina musikaria, beste gauza askoren artien, motz aurkestegarren, Napoka, Joseba Lenuar Gang moduan, Rafa Berrio, Javier Muguruza, Anari Gasoin, hasiko nintzateke hortik, ondo baderitxosun. Beraz, baita ere ikusentzunezkoetan ere basabiz lanien, bai, hori da. Kulturaz kooperatiban? Bai, hori da. Zer egiten dozu bertan? Kulturaz kooperatiban, komunikazio lantaldian parte naiz, eta itzen lan ikusentzunezkoetan hasi ginen DAPA izeneko proiektu batekin. DAPA zan sormenari eta sortzaileen inguruko reportaje batzuk, eta hola, horrekin hasi nintzen, baina gerora indouz, pixka danetikan. Reportajia, kulturan inguruko kontuak, kulturaz kooperatibak dakan jardunan erregistrua eta hoxe, gero podcastak ere hasi ginen nintzen, pixkat danetik. Islandia, ez da? Eta... Islandia, ez gatoz Paristik ere koizten dugu, eta bai, oin bestelako beste kontu batzuk ere, bai. Eta aparte, Dinamo Sormen kunean, zauz, gu egon ginela pasadan sasoialdian, norabait esateko, eta kristalan egiten duzu bertan, beraz eskerrik asko, eskertzekoa da meritua daukare, zuri. Eta gero, jutegarren giza zara eta diskazo horrekin, ez dakit nola juten ari dan babira, ez da? Hasi zen duten martxoan, nik izan nuen aukera zuek ikusteko Gerniken, eta gero duela gutxi baitare Larrabetxun. Izaten nahi da gozada bat. Izaten nahi da oso basatisa, oso kuriosua da, ni Anarikin jotzen hasi aurretik bastante lehenao salian itzan, Anarin salian itzan oso, eta beste gauza askon artean, noski, baina ikusi dut pixkat Anari, lehenengo diskat, ustot ez ez, bigarren diskatik aurrera ja kontzertu pila bat eta hola, eta nik ustot Anari bera ere urtiekin, ez dakit, aidala, ez dakit, konfiantza batekin eta jotzeko eta itxeko modu batekin oso gerua eta askiagoa, gerua eta politikoagoa, gerua eta indartuagoa eta gerua eta askeagoa. Eta nik ustot berakin gauden lantaldiak ere beragatik eta daramagun dinamikagatikan oso ondo funtzionatzen ari gerala. Uste dut oso entorno agradablia dakagula, askia eta kontzertuetan uste dut nabaritzen dela hori. Asko. Eta azkenengo kontzertuetan nik uste dut oso gustora eta disfrutatzen ari gerala pila bat. Eta gorkorako, baita ere, esan beharra dago, sariela oasizerako sarrerak saia zan lortzie, baita ere Anariren sarrerak ja dagoeneko oso saia da. Beraz, abisatu dezagun jendea denbora sartzeko edo, gutxienez honelako lekuetan. Esan nahi dut, duela nahiko dauzerako agortutak, hori ere seinale hona da, ezta? Bai, seinale hona da, egiari zor, esaten den bezala ere, egisa da Zarautz bezalako herri batentzako modelo moduko aforo bat, ez dela, pizkat, ez dugu esango soldautaren hor, goraipena, ez dugu ingo, baina bai egisa da jende desente aidala hurbiltzen kontzertutara, batzutan betetzen da, bestatzutan ez, eta ondo da ere ez danean betetzen ere edo dana dalakua, baina bai, gaur kasualidadez bai, dana beteta dago. Aterako ditugu diskak, edo aterako dituzuzuk liburuak. Diskekin hasiko gero igual, edo... Lehenengo, azkena, ez da? Anarina? Bai. Badau jendea esaten dauena Anari ulertzeko zaila dela, nik uste dut agian ulertzeko zailena dela bere letra, baina ez dakit aipatu nahi dituzun bereziki diskaren abestiren bat edo. Hau dana da kuriosua hemen dakan pliege hau, ez? Nola ireki vinilo bat? Nola ireki vinilo bat,
barkatu uste mikroari jodiotela. Diseinua da mundiala, da lo txarregina. Lo txarregi askoitiarra, askoitiko mata deixen eta da biena oindala urte askotatik, eta da tipo, aparte oso tipo jatorra eta mundiala izatiaz gain, diseinatzaile bikaina da, beste asko bezala indabana gaztetxetan eta bestelako ekimen autokoiztuetan bere sorkuntza eta lanari bide eman eta inditzu kartel marabilloso asko. Eta hau, diseinu eder hau beria da. Hau, eta hemen bestaldian, hau Anarik sinatuta. Anarin letra, bueno, batzutan ulertzen da, batzutan zaigoa da. Baina bai, niri diseinua bereziki gustatzen zait pila bat. Eta dutzu edo ez dakit kontzeptualki... Oso kuriosu da, zen vinil horik ez dakat. Ez dut hartu vinil horik, ez dakat tokadiskosa produta dakat, baina ontsen hau ikusten uste dut vinilua ganoraz lehenengo aldiz. CD-a ere pila gustatzen zait, ze CD-an formatua oso berezia da, ez da hola digipak edo ez da hola CD plastikozko CD klasiko bat, eta diseinu aldetikan oso txukuna da. Etxean daukate, karriko nuen ere. Bai, nik CD-a badaka, CD-a erabiltzen dut kotxian entzuteko, baina vinilua ez, eta bai, hola ondizan ikusita batez ere diseinuak irabazten du asko bai. Bai, pena hau, baina bai. Eta bueno, gero hau, egia da denbora igaro dela, baina hau izango litzateke gero jungo gara berbetan zure proiektuen inguruan, banaka, ez digu emango denborarik guztiak aipatzeko, baina bueno, hau izango litzateke zure proiektua. Bai, ordan ere proiektua, eta berriz erreparatuz diseinuari, hau da Maialen Belaustegin diseinua. Maialen Belaustegi izan zen testuran parte, hemen jartzen du. Ander Mujika, Felix Buff, Joanes Buff eta Maialen Belaustegi Lapeira. Eta bera izan zen testuran parte egia hasieratikan. Bera izan zen nik buruan nakanian testura proiektua sortu eta gutxira zuzenian emateko helburuakin... Baina nondik sortu zen ideia hori? Testura sortu zen garai baten Napoka iria Miren Arbaiza eta biok geneukan proiektua jarginan profesionalki hortara dedikatuta, denbora eta esfortzu guztiak hortara dedikatuta, ingenun urte batzuk hortan, eta iritsi zen Napokan bukaera. Eta hortik aurrera jarraitu nunik musikako kontu batzuk itzen, eta bakarka sortzen, eta nik naskan bozeto pila bat, eta grabaketa pila bat, eta hola, eta nik oso gaizki funtzionatzen dut bakarrikan da oso pertsonein segurua naiz. Orduan sortzen dut asko eta itzen dut gauza pila bat eta hola, baina gero nigo goratzen naiz nakala, adibidez Mirenekin Napokan da beste proiektu askotan frontoi moduko bat, ez? Nik bakarrikan, norbaitek paretak itzultzen badizu pelota bezala, eta askotan behar dozu baten batek esatia, hau bai, baina aurrera itzeko bada ere, zure ideiakin, baina eta garai hontan hauan bakarrik. Eta zan, nahi dut atera hau hemen dakatena behar moduko bazan, eta hola inaban aurrera. Eta Maialenekin kontaktatu ez, ezagutzen aban aspalditik, baina egun baten hitz egin aban, kasualidadez Mataderuan, Azkoitiko Mataderuan, Matadixen. Eta berari komentatu nion irudia jartzeko musikari, batez ere zuzenian. Banaukalako proiektore bat, transparentzien proiektore bat, hauetako institutuko proiektore hauetako bat. Eta esan nion, horrekin esperimentatu eta zuzenerako irudia sortzeko, eta bera oso presta agertu zen. Eta bozeto haietatik eta dan erten zen gero diseinuan. Oso guapo dago. Bai. Eta zuzenian oso guai zauan iruditegia, esan proiektore arrunt bat tola zen, berak itzen zaban lan transparentzien proiektore batekin, baina tintekin eta elementu desberdinekin. Bai, esan oso marabia esan. Era bakoitzan, ikuskizun bakoitzan bakarrak ziren, no? Bai, hori da. Eta bera gainera zauan hori publikoan artean eta momentuan sortzen. Bai, oso gauza kuriosua esan. Eta hori irudi aldetik eta gero musika aldetikan Felix Buffekin heldu zan puntu bat esan, bakarrik bai, baina behar dut pareta hori, behar dut lagunen bat, nik bakarrikan
ez dut funtzionatzen ondo. Eta Ez dut uste inork, baina, bueno, ez dakit. Bueno, batzuk badirudi baietz, bakarlari moduan edo ez dakit. Bakarrik dauzela zuk uste, ez dutela inorekin partekatzen? Ez, nik uste dut baietz. Bai, gainera hori nagoela gogoratzen, beste lagun bat, musikari batekin onduan egonitzen batez ere hasieran, eta bai, behar zaban denbora guztian, nik uste dut kasu hortan initzala frontisa, eta testurakin frontisa izan zen, nire frontisa izan zen Felix Buff. Eta Felix Buff da, oindala urte pila bat ezagutzen daten pertsona bat, ni beti esan izan detena, perkusionista edo bateria oso ona izadan, baino dakala bizio asko handiagoa, dala musikari eta artista oso fina. Eta Felixi esan nion, momentu hartan Felix abien sintetizadorekin, elektronikakin eta sekuentziadorekin eta bestelako gauzekin, eta prest agertu zen laguntzeko, eta gero Johannesekin hitz egin genuen bere anaiakin diskoan hasteko, eta bere ere prest agertu zen zuzenekotara eta eramateko, eta hola. Eta azkenian bihurtu genuen talde bat, bai, eta egin genuen disko hau, dala frikada bat, esango genuen. Da perlada bat, nik beti izan dut disko hau dala niretzako kapritxo moduko bat. Da kapritxo bat zentzu... Ez dut esango zentzu pijo bat, baina bai da kapritxo bat, pizkat askatasunetik, garai hartan nahi nintzen jotzen Javier Muguruzakin, Rafa Berriokin, ez dakit zeinekin, da jendiakin, da beste proiektu batzutan danakan gogoa itxeko zozen neria, baina askatasun guztiakin. Eta izan zen pizkat, como nire buruari kentzia limite guztiak, eta ez saiatzia estilo batera edo, izan pizkat, ahorra danakan diru bat ere, zuzenian pentsatuta gasto bat izango zala, eta esan ningo gauza bat, momentu hortan goguan akan aterten zen, hau. Bai, disko bat. Eta bai beraztu zen, como... Ireki? Zudeko zu bakerua. Ez daki nola hitzen den, saiatuko gara, experimento moduan. Mesedez, bai. Nola zan? Ez que badu jendeak kriston ondo irekitzen dituela. Ja, batzu bai, eta elegantziaz, ez? Nien naiz izango bat, Mediagaz ezin da. Nola zan? Hemen, no? Enez gogoratzen, ez daki nola dan. Jode, ni naiz de navaja suiza. Ez dakatoin gainean bat ere, orduan ez dakit. Bueno, gero egingo dugu kanpuan, bale. Hori da. Bale. Eta hori, bueno, ia da ez dagoela momentuz ikusteko aukerarik, ez da? Bueno, egon zan azkena izan zen Forbidden Colorsen aburro horretan. Bai. Nola sentitu zen duen edo ez dakit? Jo, kontzertuan sufritu nun pila bat. Beretan? Bai. Zan igartzen kanpotik. Testuran kantan, bestela ez, beste kantatan jo izan abanean beste jende batekin eta oso gustora egon izan, eta Forbidden Colorsen gau hori oso berezia izan zen. Baina ez nago ohituta jende aurrian jotzera eta batez ere jende aurrian kantatzera. Eta batez ere talde bat eukidatzean, publikoa kasunean aurrera eta zuzeranean bakarra enfrentatzen dana. Nik talde bat eukiko banu gaur egun, ez nintzen inondik inora jarriko zentruan, nahiz eta kantatu eta ez seguru nau, ni jarriko nintzen segurazki bestakit baterian onduan edo ertz baten. Zergatik? Ez jatalako lehenengo lerroa gustatzen. Ez zait gustatzen lehenengo lerro hori, ez jata gustatzen, komodo leku hortan. Anarikin disfrutatzen dut pila bat, nahualako atzian, nahualako pixka talde duta, ez jata gustatzen desagertzea. Teloio baldin bazagoen nintzen teloia atzera jungo. Gustatzen jata ere... Bizkarra zuzu emango besta, ez da hori. Baina lehenengo lerruan egotiana eta hain exponidute egotiana inoiz jata gustau. Gitarra jotzen ere inoizen ez sentidu komodo ez dakit, soloetan eta da bizkar, nahi edo, ez dakit, beti eman izan du bizkarra, ez nahiz. Hartu eman hori edo... Bai, edo protagonismo total hori. Anai arrebal dituzu? Bai, anai bat, nagusiagoa, bai. Bakarrik bat, ez que es como oso berdiko jarrera bat edo... Bai. Psikologana soin zelkatu. Ez dakit, kasu honetan bera da nagusiagoa, bigarrena naiz. Baina, bai, ez dakit karakter kontua dan edo ohitura kontua, igual da ez nagoela ohituta, eta jazta, besterik gabe. Bai, bueno, azkenien osa gauzak ikasten dira egiten, beraz, ziur praktiketan, no? Agian anari bere garaian galdetu beharko diozu, baina agian lotza mango zion baitare edo ez dakit. Bai, akaso bai, ez dakit. Bai, igual oitzi izango da, gero ere da, bai, nik uste dute dela praktika kontu bat eta dela
zure lekua topatzean ez eta zentro hortan egon, nola egon, edo ere izango da. Forbidden Colorsenean gertatu zen gauza bat oso politxea izan zala, Miren Narbaiza eta Josa Balestenan estudioan Duranan ensaiatu genuen, Anot Mintegia gitarran, Felix Buff baterian, Joseba bajuan, Miren ahotsetan korua prozesatuta eta hola, eta ni. Eta ensaiatu genuen da izan zen magia berreskuratu genuen testura, ja urte bat edo bi geldi zijuala, berreskuratu genuen hori, eta niretzako izan zen, hola, hileak puntan, hola oso emozionantia. Grabatu zen hori, eta iruditzen zait berzio bat, hola, marabillosoa. Gero zuzenian, sufritu nuen pixka gehiago, zeiaz nagoan hain konfiantzazko eremuan edo hola, baina, bueno, ondo egon zen. Bueno, pero es que hori da, como hori, baina hacerse aprende haciendo esaten dala, hori da. Oina ipatu duzule napoka, joan gaitezke horra, ez da, agian izan zala, como zure lehenengo... Bai, lehen eukigen nagoan beste proiekturen bat eta hola, baina gero gehiago zen lagun arteko herriko proiektu txikiren bat, edo baina napoka izan zen pizkat lehenengo proiektu serioa, edo, ze guretzat, egia da guretzat hasiera baten behintzat ezala bat ere serioa, Osa, juten ginen jotzera ezakagun kotxerik, ginen oso gaztiak, juten ginen trenes edo metros edo algenun moduan gitarrekin gainean, eta jotzen genuen deitzen ziguten edo zein lekutatik. Oso politzak, gara joiek. Bai, gartu zai sorperian izan da, como... Bai, gero ja urte batzu pasatu zian, karneta atera genuen kotxekua. Pizkat seriotasun pizkat hartu genuen, eta bide batzuk hartu genuen hori. Bueno, oso proiektu eta oso esperientzia vital ederra izan zen. Birri bai dituzu pendiente orduan, gauz jendea zaitu unak entzun, ez da Miren napoka gisa, beraz, ez da testura. Bai, ez dakit, nik, ez nahiz oso nostalgia salia. Ze sorte. Baina, bueno, ez dakit. Inoiz ez dakizu eta ez dut esango ez da nikan gertatuko. Eske gainera esaten baduzu, ez dala inoiz gertatuko, ziurazki gertatuko da. Hori da. Horretu ez esatie. Bada, espada. Pentsatzen bilen esan dozunean, sinategela jarriko erdien edo, karo, Miren Narbaiz adibidez kasu, elkarrizketatu genduela duela pare bat urte Durango kasokan, detzo. Bera lotzatia da, eta hori gertatu zait musikari bat baino gehiagorekin, atzesleekin suposatzen dut ere gertatzen dela. Azkenien maskara bat janzten dozule, beraz, suposatzen dut dela, ez dakit, beste pertsona bat izango bazina bezala esenatoki gainean zauzenien. Gero, badago artista batzuk epika handiz janzten dutenak hau, ez da? Osa, katalizador de Dios, kasi edo, ez dakit nola ez. Jo, niretzako gertatu aldia bi gauza, ez dakit, oin okurritzen jataran arabera, baina nik uste dut izan aldala edo teatralizatu dezakezu zure aktuazioa oso lizitua dela, eta eraman dezakezu personaje bat sortu dezakezu edo egoera bat edo ez dakit zer bat eta hori antzestu, edo nire kasuan adibidez, eta esango nuke, jakin gabe, baina Mirenen kasuan ere, eta beste batzuen kasuan ere, segurazki, niri adibidez gertatzen zait, askoz komodua nagoala estenatoki baten gainean hortik kanpo baino. Orduan, nire lekua baldin badakat estenatokian, nik usten dut maskara bat jantzi baino dakatela espazioa espresatzeko bestela espresatu ezin duten emozio pila bat. Ahoz, edo egunerokotasunean azaldu eta espresatu ezin dituten gauza asko askatzen ditut nik estenatokian. Orduan, nik uste dut, maskara bat jarri baino, nik erabiltzen dutela, hori, askatzeko. Askatzeko, gaizki izan da baina mala hostia, askatzeko humoria, disfrutia, ez dakit, pixkat hedonista da igual, baina bai da askatasun leku bat niretzako. Bai da momentu bat bideratu aldizuna lasai espresatzera juizori gabe, eta ez dakit, beldurri gabe, eta bai, musikan bidez. Bai, musikan bidez. Ni behintzat erreztasun askoz gehiago dakat espresatzeko musikan bidez, hitzez edo beste egoera baten baino. Bai, nire kasuan nik uste tola dela gehiago. Eta sormen prozesu horretan, azkenien adibidez Anariren kasua, hemen gauzelako, baina, klaro, orduan, suposatzeko eta imaginatzeko nola egiten den, letra bat badekozun, zuri letraren doinuak edo gaiak edo eramango zaitu doinu batzuetara, edo beste batzuetan zuk konposatzen basauz,
depende zure humorea edo transmitutu nahi dozuna, edo, bueno, azalduzuk, esan nola egiten dozun, esan nahi dut. Edo batzutan agian ezberdina da. Era. Ba, ni naiz oso intuitibua, seguramente ez dakatelako baliabide tekniko, ez naiz gitarrista tekniko bat, ez dakate jakinduria bat, ez dakit nola esan, intelektuala, de konservatorio, edo, bueno, ikasketa gutxi batzuk badazkat, baina, bueno, natzen, ez da nahikua hola, eta aparte ez dakat, ez dakit nola esan, ez naiz batere virtuosua, ez naiz, nik funtzionatzen dut askoz gehiago intuizioz sortzerako orduan, eta intuizioz da, edo adibidez napokaren garaian improvisatzen genula pila bat, eta improvisatu ez ideia konkretu baten gainean, sino improvisatu eta momentuan suertatzen zen ideia baten gainean gero lanin, edo beste kasu batzutan adibidez, entre comillas, leitmotiv balin badago antzerki obra baten adibidez, edo ikusentzunezko baten, edo zerbait ideia bat baldin badago, pues ideia horri tiraka, baina beti sentsazioetatik tiraka. Ez hainbeste, nik inoiz ez dut pentsatu izan razionalki eta gero hori eraman musikara. Batzutan irtetzen da ondo, bestatutan gaizki, intuizioz, batzutan funtzionatzen du, bestatutan ez, baina takit. Erlatiboa da hori ere, no? Bai. Zentzu batean. Bai, ez naiz oso zerebrala egisa esan, zentzu hortan, beste batzutan bai. Pero baina justo beste egunean, eta gainera izan zen, como diska honekin, entzuten, zegoen lagun bat, zegoena denbora guztian esaten, behitu zen musika ona, eta evidentemente oso musika ona da, baina gero letrak ere oso onak dira, ezta? Eta egia da badirudiela, inteligentzia, zazpi inteligentzia ez dakizen bat bereizten dituzten, baina badagoela jendea agian formatik sartzen dana zuzenien gehiago, edo beste batzuk soinuagatik, eta kombinazio hori batzean sortzen dituzue marabila hauek eta interesgarria da. Baina, no sé, ez dakit, uste dut praktikatu daitekela baita ere dana, baina zuk ez duzu idazten, gero zure egunerokoa? Ez, ni adibidez, nik hau komentatu izan dute lagun askokin. Nik apasa naiz, oso kuriosua da, ze nik ero irakurtzen dut pila bat, eta gustatzen zait irakurtzea, eta literatura, baina nire buruak adibidez entzun dezake kantu bat, ez? Kantu berri bat entzun dezaket 10 aldiz, edo natzan gutxio, entzun dezaket 2-3 aldiz, eta esan aldizut gutxo gora bera bajuak zeitzen daban, edo horratzian dauden koruak ze rollo daken, edo ez dakit, musikan hori, baina 10. aldiz entzuten dut, eta ondio igual enaiz fijatu letran. Eta gero, oso garrantzitsua iruditzen zait, eta adibidez Anarikin gertatze jata, azten ezela entzuten Anari eta lehenengo 10 entzun alditan sartzen zait lehenengo musika, baina gero poliki letra dihua sartzen, eta danak hartzen dut dimensio bat askoz handiagoa, ederraua eta askoz. Baina ez da gauza bat ni hasiera baten atentzioa ematen diana. Nik entzun dezaket kantu bat, eta igual da, letra fastista badaka igual enaiz konturatzen. Bueno, izan daiteke bai. Eta naho igual flipatzen teklatuak itzen daban ez dakizarrekin edo jamonan soinuakin. Eta nik hori, hau da, nik komentau izan dutenien lagunekin ni beti esaten dut, izan behar da hori movida neurologiko bat, ez dakit buruan funtzionatzeko modu bat, edo ez dakit dan hori, edo dan ez dakit. Bai, behar du izan, ez dakit animaliagoa ikusten dut musikalki ulertzeko era hori. Bestea iruditzen zait superrazionala azkenian, oza. Bai, esken nik usten dut horregatik izan dut buruana, nik uste dut kuriosua dela, baina nik usten dut buruan zati batek funtzionatu dezakela entzumenan hori garatzen edo erabiltzen, eta buruan beste ez dut desberdin bat izan behar da, letren ulermen prozesu hori, eta ez? Oza, nik usten dut ez dihua zela buruan leku berdinetik, baina bueno, hori da nire teoria infundadua, ez dakit. Baina gero da esan duzuna, zuk ez dela behartzen duzun zerbait, baizik eta ja automatizatuta izango bazenu bezala, oza, zuzenien entzuten duzu gauza bat gehiago edo bestie. Bai. Beraz, ez dakit eskuntza arrazoiengatik izango da, edo testu inguruengatik. Bai. Ekilibrioan berriro ere beti onena. Aterako du liburu bat, zuk atera dezasun liburua, ondo deritzozu. Bueno, nik ekarri dut hau, ez San Jordi honetan. Nik Eiferi egindako elkarrizketa bat, eta bertan, bueno, elkarrizketa hau prestatzen jorratu ditugun gai ezberdinak ekarri dizkit gogora, eta uste dut interesgarria izan daitekela irakurketa, bai eskatuko zut gero itzultzeko, hori bai.
kasu horretan bai, gainera azpimarratuta dago, osake. Ze ona. Bai, esan. Ba, esango notzun zuk ateratzeko, eta gero jungo gara komentetan. Nik niri ateratzeko? Bai, nahi duzu hori aipatu lehena? Behitxu, hau aipatzia gustatuko zitzean, ze komentau ziasunean liburu honen berri nik entzun danakan zerbait, baina ez nakan irakurrita. Eta hasi nintzen irakurtzen. Benetan? Bai, eta oso gutxi irakurri, ez da denbora asko eman. Baina sarrera moduan asaltzen du nola urtiak zijoan nik eif, ez doin gabez, elkarrizketarik eman gabe. Eta zergatik ezaban elkarrizketarik ematen, eta zelatan eman zaban, zela eman zaban, Jesus, baimena edo, bueno, ez dakit, keif. Bueno, lagunak dira, ezagutzen. Bai, hori da, bere lagunari elkarrizketa sakon hau editatzeko. Eta zaban, hori, elkarrizketak normalian, eta artisteri orokorrian, izaten diala beti aitzakia baten, ez? Disko berri bat, liburu berri bat, ez dakiz zer. Eta oso kuriosuen jatan, ze nik ez deten ez argitaratu, eta gutxio lan propio bezala aspaldian ezer, kuriosuen jatan proposatu ziasunean elkarrizketa huitzia. Eta orduan, guai dauz, gero formatua ikusita ere, Xirulirulin eta zuen saioan, eta elkarrizketa sakona izatiaz gain, ez egotia hitzaki promozional bat, eta hola, interesantia iruditzait, horregatik esan eman baiet, eta horregatik nago hemen. Esango nuke horren inguruan, uste dudala baita ere garela como supermorroiak, aktualitatearen morroiak. Bai, hori da. Eta irudi ateratzen dozula zerbait eta bakarrik balio dauela hor, eta eske promoa egin, ez dakit, zure gauzena eta gustatzen zaizkizun gauzenak. Bai, eta hori da 10 urte atera duzun disko horrek, ja, ez daka, ez balio ez izan nahirik, ez, ematen du. Bai, baina zure diskorik favorituenak agian zemat dituzte. Bai. Eta horregatik onartu eta oso pozik nao hemen egotiaz, horregatik. Bai, eta askoz gehiago ezin dut esan, ze oraindikan horri gutxi batzuk irakurri ditzu bakarrik. Orduan, jarraitzen dutenean komentatuko dugu, nahi baduzu. Nahi baduzu, meloia aipatutako gai hori dala, lehen aipatu dugu pizka bat dala, nola aldatzen da, sormen prozesuaren barruan musikariok egiten dozuenean abestia, daukala zentzu bat eta esan nahi bat, eta hasta helburu bat agian, eta gero nola aldatu daitekeen publikoaren influentzia hori jasotzen dagoenean. Eta aipatu dizudan eredua dala Into My Arms, dala oso abesti famatua, agian famatuenetarikoa, Childrenekin batera, eta jendearentzat dela, ez dakit zenbat jende eskondudan, ziurrenik, abesti horrekin, eta nik Keifek kontatzen da osorgatik idatzi zuen, eta ez da testuinguru horretan, baizik eta drogak usten, eta hori lotu dezakegu zure liburuarekin. Ez, baina, hori, aldatzen dela asko esan nahia, da azkenian. Bai, azkenian nola artista batek bere ikuspuntutik idazten daban kantu bat edo ditzen daban kantu bat, eta gero nola argitaratzen dabanean ikusliana bihurtzen dan, eta norberak bere ditzen daban, ez da, kantu hori, bere interpretazio propioa nola ditzen daban, eta punto batetik aurrera jende horrena dan, ez? Hori konpartitzean roi hori oso ondo dau. Bakoitzak azkenean bere esan nahi ematen dio kantu edo ideia bati, eta hori da. Badauko esaldi bat dela, edertasuna ere dagoela begiratzen duten begietan. Hori da. Eta hori da justo. Baina gero galetu nahi notzun, esenatoki gainetik igartzen den hori, edo ez dakit agian norbaitek esan behar dutzu zuzenien. Edo denbora igaro behar da, eta feedbacka ikusi. Nola atzematen duzun hori, ez da? Dinot kasu hori jo nahiko nabarmena dela, ez da? Drogen inguruko abesti bat, batean jendea gotea esaten amodioaren ingurukoa dela, hor argi eta garbi ikusiko duzu, eta Danik Keif, blog bat daukala eta dana. Bai. Baina bestela ez dakit igartzen den. Ja. Bai, estenatoki izan nik uste jendiak, ni baloratzen dut pila bat ikustia jendia bakoitza bere pedora dagoanean, baina disfrutatzen nahi danean. Jendia begizak izan dagoanean, edo tal, edo zen dozu, bere agongo da, bere esperientzia bizitzen, bere esperientzian reflejo hori dan kantu hori entzuten eta horre transmititzen diona, ni, estenatoki gainean, nire esperientziatik bizitzen kantuan momentu hori, eta konpartitzen beste jende batekin, baina ni
nere lekutik nao hitzen, ez? Osa, ni bakitan ari kantu bat sortu da bala, edo egin da bala, edo kasu honetan konposatu da bala X ideian inguruan, edo ez dakizaren inguruan, baina nik nere hitzen dut. Osa, nere... Bueno, baina musika bakarrik entzuten dozu, letrari ez diozu erreparaten. Gerora denborakin bai. Baina hasiera baten ez. Baina, bakoitza gero bere interpretazioa hitzen du eta bere... Zeu bai. Bai, ederra da nik uste dut hori. Bai, aberazten da, sormen prozesua bezala, bueno, eta dana bezala gian bizitzan. Baina, bueno, drogak aipatu ditugula, aterazuk ez daukagula nahi beste denbora, eta... Bai. Ekarri ditut bi liburu. Bai. Jak ez dakaten, esan duten bezala, ez dakaten disko berririk, ez liburu berririk, ez artelan berririk aurkezteko eta ez geran hortara etorri. Ekarri dut bi liburu, atzo gabian, esan aban, eramango dut zerbait esan ziazun zuk testura nabazakazula eta hori, eta esan aban, nik eramango dut... Etxeko lan ederrak egin dituzu. Ez, besterik gabe, ekarri dut irakurtzen nagoan liburua, da Marla Neganen autobiografia ere, kasu honetan ez entrevista modura, baina bai autobiografia modura idatzita, pila bat gustatzen jatalako Marla Negan, ikusi izan dutelako zuzenean pila bat aldiz proiektu desberdinekin, gozatu izan dutelako askotan eta oso modu berezian bere kontzertuetaz. Suertia eukidot kontzertu askotan aforo laurdenakin asteazken baten egoteko Bartzelonan ikusten oso gauza oso magikuak. Eta beti euki izan diot kariño moduko bat. Marla Negani kariño, empatia edo... Bai, ez dakit, transmitidu izan dira beti bere makarrismo hortatikan goxotasun moduko bat eta... Bai, ez dakit, oso gertu sentitu izan dut beti, eta musikalki... Eta nahi irakurtzen, ez dakit, uste dut aste betian jango dutela liburu osua, ze nihua ritmo baten hola... Eta oso lotuta dago, pentsatzen abana baina bastante gehiago drogekin. Konsumo propio brutal batekin, eta bizitzeko modu oso gogor batekin. Bere kasuan, pentsatzen dut, bera kontatzen da banez ere bere iragana eta infantzia eta oso gogorrak izan zelako. Baina, bueno, hori nahiz iritsi ondio apenas musikan, bere gaztetasuneko Screaming Treeseko garaian kontatzen da, baina, bueno. Eta beste ekarri dutena, hola, puntazo moduan, baina da Antonio Escotaron liburu bat, nire oso gertuko lagunek badakite liburu txiki eta hau dala... Politza da kolorea, Aprendiendo de las drogas, da Antonio Escotaron liburu bat drogen inguruan. Eta ekarri dut hau, ez dauka relazio zuzenik. Ez da apologia bat hau, Zer? Ez da apologia bat. Ez da apologia inundik inora, baina ez da apologia ez drogen alde, ez drogen aurka. Hori da. Eta izan naiz, nik liburu hau irakurri nabanetik, eta bueno, lehenagotik, baina liburu hau irakurri naban, betxo hau beteta dago. Euske dakator, urtiak dira, urte pila badazka. Hartu. Etiketa, hortik etiketatik usiot. Segi, esan. Amazazpi urtekin erosi naban liburu hori, ez dakit lagun batek komentatuta denez, goratzen oso ondo, eta izan zen niretako referente bat, ze, karo, nik bizi izan naban, nire familian drogen, bueno, 80. hamarkadako heroinako ez duen eragina, alkoholana, kokainana, kasu desberdinak. Eta nire edukazioa izan zen oso prohibizionista eta oso drogen aurkakoa. Ez dakit horregatik edo zergatik beti uki izan du fascinazio moduko bat drogen informazioen inguruan. Ez hainbeste drogen konsumo edo experimentazio, ez nahi psikonauta bat ola tal, baina bai euki izan dut beti drogen informazioen kuriosidadea. Debekua dagoenean normala da baita, no? Bai, hori da. Eta ez dakit izan zen, komentatu duten kasu horregatik edo zergatik, baina niretzako izan zen oso reveladoria nola pertsona batek hitz egiten zaban drogen inguruan informazio guztia ematen, juiziorik eman gabe, historia kontatzen, esperientzia personalak, efektuak,
nola drogak ez dian danak berdinak, kuriosidadiak, nola eragiten daban gizakian, eta ikuspegi antropologiko, juridiko, politiko, ez dakit, desberdinetatikan iruditzu jatan brutala, ez dakit, irakurri izan dut behin baino gehiagotan. Eta gaur egun, adibidez Ailaket bezalako elkartean, adibidez Ailaketen bazkide naiz, ze sinisten dut oso fuerteki daukaten prebentzioan inguruko filosofian eta nola funtzionatzen duten energikontrol eta bestelako eragile desberdinak, besten ditut topera eta oso, bueno, ez daka gustot harreman zuzenik sorkuntzakin, baina da liburu bat urtetan zehar lagundu izan diana pila bat eta hori nire gertukuek badakiten niretzako oso garrantzitsua izan zala eta gaur egun ondio badala. Obsesioa. Bai, nire obsesio bat izan da beti. Bai, ze gainera da, gizarte hontako ertzian dauan gai bat, oso presente dauan aldi berian, baina hipokresia askokin tratatzen dana, ignorantzia askokin, politikoen partetikan erabilera guztiz desegoki bat inda, ez dakit. Beitu Feijo. Adibidez. Bai, eske, prestatzen geundenean edo berbain genuenean elkarrizketari buruz baita ere esan otzun esaldi bat uste dudala dela hori, azkenien ezagutza baino errazagoa dela gauzak debekatzie edo gauza bat txartzat, guztiz txartzat jartzie. Eta ostera gero bai dauz droga legalak horren inguruan ere berbetan dauela, no? Atzeko partien jartzen dau. Eta nahiko hipokresia, zergatik gauza batzuk beste batzuk ez, zergatik izkutatzen duzu informazioa, asko sobetu izan da gutxienez jakitea, eta gero... Oso basikoa da adibidez, niretzako gauza bat egunero ikusten dana komunikabideetan eta bestela ere, dela alkohol y drogas, esan duzu. Bueno, a ver, de primero, de... Eta kafea droga bat da, Bai. Basikoena, estimulante ezagunena, seguramente. Baina adibidez, alkoholan ze normalizatuta dagoen gure gizartian eta ze gaizki ikusita dagoen marihuana bezalako beste droga bat, edo LSD-a, edo ez dakit. Edo MDMA. Baina, hori, alkohol y drogas, ez? Osea, como alkohol eta gero ez, osea... Hori da. Osea, holako gauza simple eta basiko batetik hasita, gero ja, nola tratatzen den gai bat edo bestia. Horren arira gertatzen da gero askotan esan duzuna marihuanana edo bapatean dalatzarrena eta da beste hainbat gauza hartu dituzula batera, baina gertatzen da gauza batzuk direla guztitzarrak eta beste batzuk dauzu guztizon hartuak eta da agian guzti horien kombinazioa izan da arazue daukala Bertok oso monologo bat honen ikuruan. Bai? Gero bidaliko txut. Hori da. Eta gero esan dozune, zure kasuan agian ez eta zorionez, baina bai egon dira drogak betidanik oso harremanduta sorkuntzagaz, zenbat jende romantizatu da gainera, ez da, orduan, ez dakit referenteren bat, hau izan daiteke. Bai, Marlan egan adibidez, kasu baten adibidez, argi eta garbi. Osea, harreman estua drogekin, baina niretzako ez da referente bat izan drogegatik. Ja. Osea, izan da referente bat musikalki brutala, eta romantizatzia, beti izan den gauza bada, niri inoiz ez nau erakarri gehiegi horrek, ez? Rockero... El artista maldito, edo horrelako. Bai, artista maldito, bohemio, tal. Gero ulertzen duzu ere, igual, batez ere profesionalizatzen bada roi bat, eta prekarizatzen bada, eta ritmo bizi hortan bizi behar basera, azkenian ritmo hori jarraitzeko eta esto, laguntzen dutela ere drogek, baina ez naiz bereziki salea romantizatzeana. Ez que romantizatzea hobeto, ez romantizatzea ez. Ez, que ba, sobran dago. Bai. Bueno, nik romantizatu dut Rafa Berrio. Ez dakit horren inguruan, berandu heldu nintzen, hainbat musikariren gana, berandu heldu nintzen bezala, baina ez dakit baitare aipatu dezakezu nola izan berarekin lan egitea, edo nola bera pertsona gisa, zeni dela berezia zala, berezia dela.
Bai, Rafa Berriokin Diarios eta 1979 izan zen lehenengo, bai, 1979. Bakarkas izanean gero atera zaban disko nahiko pare bat, nahiko poetiko, klasiko, pixka barroko, incluso Jose Rasenperenak oso ondo arreglista moduan oso gauza ederrak indakua eta hola, baina modure ematen bai daka pixkat rollo frantzes bat hola oso klasikoa. Eta nik fagota, ikastez, nik gitarra nire kontu ikasi naban, baina fagota ikasi naban nire familia aitan partetikan musika klasikotik datoz, eta fagota ikasteko bai, aukera eukin naban, naiz eta gero beti tiratu izan dian gehiago gitarrak eta nahi naban nire buruan gitarra zeuan, baina fagota eta Rafa Berrio ez dakin noren bidez enteratu izan, fagota jotzen nabalanik eta kontzertuen bueltan nabilela eta hola, eta dituzian jotzeko, hori, nire anaia trompa jotzen du, bajua jotziaz gain, eta orduan jotzen genuen nire anaiak, fagota eta biolina, eta hola, como orkesta de cámara edo, hola, eta berakin. Eta izan zen esperientzia oso kuriosua. Eta, bai, oso tipo berezisa, nik uste dut, bere letrez gain gero bere izateko modua, eta bai izan nik uste dut berak ere personaje moduko bat zakan sortuta, baina aldi berian, ez dakit, anekdota konta balko nituzke, baina, bueno, ez dakit oso justu badan berakiko gainera oinez dagoela hemen. Baina, bueno, adibidez, San Kapaz egiteko kontzertu bat guztiz solemnea, eta guztiz delikatua, eta guztiz fina, eta tal, eta San aldi berian, eman alzaban kontzertu bat guztiz nihilista, destroy, ez dakit. Artistan ez dugu guztiak abarkatzen zaban. Bai, eta bere letrak eta ere. Bai, oso. Extravagante, no? Bai. Eta aldi berian oso tipo mundanua zen. Bai, kuriosua. Oso letra onak ditu, oso onak. Bai, kristonak. Talendrogen aipatu dugun adibidez badaka Santos Martires Jonkiz. Bai. Dala, hor daskapare bat esali lapidario, Ez letra guztietan, da liburu bat gainera dauzela danak. Nik uste dut euskeraz kantatu izan balu, agian, ez dakit, baina pena bat da, zentzu horretan, baina benetan merezi dutela letrak. Bai, asko. Zoragarrisek dira. Galetu nahi notzun, porque ojalá denbora gehiago egotie, Ander grupi gisa nola dan, edo Ander musikaria, baina zuk nola daramasun hori jarraitzaile gisa edo asko emozionatzen zaren, ez dakit. Asko, pila bat. Bai, nik entzuten dutenean musika berria edo barrura sartzen jatan musika, nik bizi dut oso azalian musika, baina naiz grupia edo, ez dakit, ni nire lagunen oso grupia izan naiz. Adiez Feliz Bufena edo Mirenena, ez dakize kanta entzuten badot edo Joseba Nenotzan. Enaiz idolatratzekoa inor edo ez naiz oso, ez dakit, jada honitza etorriko, baina ez naiz ola inor pedestal baten jartzeana eta ez, baina bai zehozer ona iruditzen bajata, emozionatzen badia eta barrura sartzen bajata, dakat beharra hori adierazteko, konpartitzeko, bizitzeko, esateko, eta hori, komentau dizuten bezala lehen, Kelepon hori, nik nahi naban hori, eta aukera ikusi naban Alejokin, Kelepokin jotzeko, eta eske, hain ona da, hain ikusten dio eta hainbeste potenzial eta hain guaia da entzuten nahuala nahi dutela horren parte izan. Edo Feliz Bufekin, edo ez dakizenekin, edo... Bai. Ez que grupi zantzu horretan dinote, ez como konnotazio txarrekin edo ituraz esan dana, baizik eta norbait miresten dozunien, nolabait maite dozula da horrelako harreman osasungarri bat sortzea, hortikan, ez como rollo, eta horrek bai ilusio pilo bat egiten dut. Ni gero ni naiz idazten daban agendiari, entzun dute zure azkenengo diskua, pum, eta bai, espresatzia behar dut. Niri hainbeste ematen kantu batek, goratzen naiz ibilbedi adibidez, aurreko diskuekin eta entzun naban, eta inkluso zuzenen ikusi naban, eta ondo, baina derrepende goldea atera zuten, indala izango da pare bat urte edo, baina
Eta sartu jatan gogoratzen naiz barruraino disko hori, eta gogoratzen naiz ametsi guztiot idatzen niola, ez bakarrik inpaktatu ziala modu razional baten ikusten dozulako potentziala edo ona edo, sino emozionatzen zaitxuna eta negarrarazten zaitxuna eta ikusten dozu horre, eta ikutzen dizu hainbeste, jode, como que eskertu bezala behar dozu, ez? Da, como, sorionak indozun lanagatik, baina eskerrik asko ere, aldi berian, ez? Zendatu nahuzulako edo, Bai, ez dakit postu nahuzulako edo. Eman diazulako hori, bai, eman diazulako bide sentitzeko gauza hau edanak, bai. Eta hori harremandu hasierarekin ez du zertan prodigiosoa izan behar edo teknika depuratu eta perfektu bat izan behar, batzutan ez dalako heltzen hori gainera. Zu konservatorioko musikaria ere izan da. Ez, de hecho naiz oso nola esaten da virtuosismoan, oso aurkakoa. Bueno, virtuosismo gratuituan, esan. Virtuosismoa beti ere sorkuntza lan horrekin ez justifikatua, sino, benetan zentzua baldin badaka, superrondo. Bienvenido, nire garai baten oindala urte asko Tula adibidez oso salian itzan garai baten. Baina ez, nik askoz leheno jartzen dut sorkuntza baten emozionatzeko kapazitatea, kapazitatea teknikoa baino, askoz. Ezin da konparatu niretzat. Badau, como Rolling Stone existitzen zenean, nerabean nintzen eta baneukan como Bob Dylanen elkarrizketa bat jarri eta hor logelan, eta titularra zan, se cargó el artificio para quedarse con el arte, eta uste dutela, pizka bat hau, gero bakoitzak, orkesta bat ikustera basoa, agian hor bai nahi duzu, ez da, como ortodoxia hori edo justontan ondo egotea, baina bestela transmititzeko era asko dauz eta hautz apurtuak edo distortzioa, ez dakit, bakoitzak jakingo dau. Bai, de hecho, nik uste dut badakatela puntu bat baloratzen dutela gehi hori bestia baina. Bai. Edo behintzat ortodoxiatik alde itzeko esfortzu aske horiek baloratzen ditutela gehiago ortodoxian ondo molatzen den artista da baino. Esango nuke. Gure imperfekzioa islatzen digulako edo izango da. Bai. Bukatu behar dugu, behartuta gauz, denbora murritua da. Izukari izango da, ez? Zure hurrengo proiektua aurkeztu pizka bat pitxe. Bai, nire proiektua baino da, nik esango nuke, Mikel Larratxe eta Joseba Balestenan proiektua dela, diskoan parte hartu nahi, baina zeharka, gitarrak Joseba grabatu zitsuan, eta pizka sortu zuten beraien artean beste gero Felizekin, Inigo Telletxeakin daola, baina zuzenian bai bereekin joko dut. Datorren astean hasiko gera ensaiatzen, segituan, eta denbora gutxi barru zuzenekoekin hasiko gera jotzen, eta pizkat oso kuriosu da, bira itxita dago, eta ez dugu behin ez den saiatu, orduan dago pizkat nerviosismo puntu hori, bai, alde batetik bai, pizkat salto a la piscina hola, baina, bueno, a ber, ez dakit, konbentzimentzua eta intuizioa dakat izango dela, funtzionatuko da bala eta gainera jende honekin Felizekin, Josebak, Mikel Larratxe, Xiker, Carlos, jende honekin funtzionatuko da bala, guai, ez dakit. Ziur baiet. Bai, seguru nago. Badu jendea infernura ere jungo zinatekela eta hori jazta, kompainia honean bada. Lekueken badeko zue boloa, besteak ez dakit, ez ditut gogoratzen, baina begiratu desatela. Bai, hori da. Eskerrik asko, Ander. Bai, placer bat. Eta kakasarra boloan, nahiz eta ez duzuen behar. Eskertzen da. Mila esker.